Ongi etorri jakindunera. Euskal indarra, FR bezala ezagutzen dela, gaztelaniatik datorren rozamiento bezala definitu zen bere egunean, eta orduan erabiltzen dugu euskaraz ere FR bezala, fuerza de rozamiento. Baina marruzkadora indarra, FR, izango litzateke marruzkadora koefizientea bider gorputxak sentitzen duen normala. Vale. Ikusiko dugu lehenengo zer dan marruzkadora koefizientea edo mu letra greko hau. Mu, marruzkadora koefizientea, bi eratakoa izan daiteke. Naiz estatikoa, naiz dinamikoa. Izenak dinoen bezala, estatikoa erabiltzen da gorputxa geldi dagoenean. Ez bada lortzen gorputxa mugitza, marruzkadora koefiziente estatikoa kontuan hartu behar dugu formulan zertzeko. Baina gorputxa ja mugimenduan badago, orduan marruzkadora koefiziente dinamikoa kontuan hartu behar da. Zein da honek biak betetzen duten ezaugarri bat? Marruzkadora koefiziente estatikoa beti dala marruzkadora koefiziente dinamikoa baino handiagoa. Hau marruzkadora koefizientea. Baina eta normala? Normala da zoru batek edo zer horma batek edo zer gorputxaren aurka dagoan edo zer eragiten duen indarra gorputxaren pisuaren aurka. Hau da, gorputx batek pisua sentitzen du beti, gravitateagatik. Baina normala ez bazegoan, lurran dagoan kutxa hau lurran egotagatik, normala ez bazegoan, berantz jauziko zen. Normala da lurrak gorputxaren gainean egiten duen kontrako indar bat. Baina ezin da pisua baino handiagoa izan bez. Pisua baino handiagoa bada normala, gorantz joango zen gorputxa eta flotatzen hasiko zen. Ez luke logikarik ukiko. Beraz, normala eta pisua berdinak dira zorua zuzena denean. Zorua plano inklinatu bat bada, eta kutxa bat jartzen badugu plano inklinatu baten gainean, ja pisua eta normala ez doiaz norabide berdinean. Baizik eta angelu bat sartzen da kontuan haien artean, eta ja ez dira berdinak. Baina gure beharentzat, isa eta i ardatxak. Guk beti erabilitugu lurzoruarekiko perpendikularra den i ardatxa eta lurzoruarekiko paraleloa den isa ardatxa. Baina orain, lurzorua ez dago guk ezagutzen dugun lurrarekiko paralelo, baizik eta alfa angelu bat du. Beraz, gure plano inklinatua, gure plano inklinatuak bere isa eta i ardatx propiok ikiko ditu. Kasu honetan, hemen ikusten ditugunak direla. Hori kontuan hartu. Ikusten duzuenan P isa eta PI edo olako gauzaren bat, plano inklinatuaren isa eta i izango dira, bale? Bigarrenez, alfa angelu bat dago plano inklinatua adierazten zenbatekoa den bere angelua. Baina, alfa angelu hau oso garrantzitsua da eta beste nonbaiten ikusi daiteke. Eta da hemen. P pisua orain bi zatitan banandu beharko dugu. P isa eta PI ardatz berrietan. Kalkuluak egiteko. Eta PI eta P isa kalkulatzerak orduan, alfa angelu hau honen berdina dela kontuan eukin behar dugu. Hau oso garrantzitsua da. Zergaitik? Guk kalkulatzerak orduan P isa eta PI zenbat diren, PI, P, modulua, bider kosinu alfa izango delako. Eta P isa bardin P, bider, kasu honetan, sinu alfa izango delako. Bai, ez da? Azken finean, alfa angelua 0 bada, hau da, lurzoru bat badaukagu, P osoa PI izan behar. Eta zer kalkulatu behar dugu, marruzkadora indarra jakiteko zenbatekoa den. N indarra, reakzio indarra. Eta ikusten duzuenez, betiko N-a, P-ren berdina zena, ez da izango plano inklinatuan agertzen dana. Plano inklinatuan, N egongo da PI-rekin erlazionatuta, eta ez P-rekin. Plano inklinatuarekin eragiketa egiterakoan, hartzen dugu kontuan, PI eta P-ren arteko angelua, plano inklinatuaren angeluaren berdina dela. Baina, zergatik hori? Inork ez dago azaldu edo
batzutan ez da argi geratzen. Hemen grafikoki ikusiko dugu zergatik gertatzen den. Matematikoki oso erraza da kalkulatzea ere, baina bakarrik egin behar dena da jakin. Ez da jakin behar, ez da gauza bat atera behar dela matematikoki. Jakitagaz nahiko da. Beraz, hemen ikusiko dugu grafikoki zergatik hau betetzen den. Kontuan euki. Plano inklinatu bat, dara lurzoru bat, angelu bategaz. Beraz, lurzoru bat tukiko bagenu, PI eta P berdinak izango lirateke. Angelu txikitxo bat jartzerakoan, orduan PI jadanik ez da Pren berdina. Baina, klaro, lurzoruan P eta PI berdina baira, angelu txiki bategaz, haien ezberdintasuna txikia ikusten duzuenez. Angelua, alfa bi angelua, kasu honetan, bigarren marrazkian, handiagoa denean, PI eta Pren arteko ezberdintasuna handitzen da. Eta kasu honetan, hirugarren plano inklinatuan, alfa 3 dekogula, alfa 3 hau ja nahiko handia da, eta ikusten duzuenez, PI eta Pren arteko ezberdintasuna ere nahiko handitu da. Eta estremora bagoaz, eta ikusten badugu horma bat, alfa 4 angelua posible hori 90 gradukoa izango litzateke, eta PI eta Pren arteko ezberdintasuna ere 90 gradukoa. Beraz, kasu guztietan ikusten da haien arteko ezberdintasuna berdin handitzen dela. Bezala, higidura zuzen uniformean bi gauza betetzen dira. Azelerazioa nulua dela, A bardin 0, eta bataz besteko abiadura, aldiuneko abiaduraren berdina dela puntu guztietan. Hau da, azken finean errezago esan da, abiadura, V, konstantea dela momentu guztietan. Eta horregatik ikitzen garela lerro zuzen batetan. Hasteko, bere izenak dinoen bezala, maruskadura indarra indar bat da. Ezagutzen dugun beste indarrak bezala, pisua bezalakoa edo kotxe batek aplikatzen duen indarra bezalakoa indar bat da, eta hori dela eta newtonetan neurtzen da. Baina indarra oso berezia da, ezaugarri konkretu batengatik, eta da beti desplazamenduaren aurka doalako. Hau da, beste indar bat eragiten ez bada, maruskadura indarra ez da sentitzen. Norbaitek armairu bat bultzatzerakoan adibidez, bultzatzerako orduan sentitzen da lurrak eragindako maruskadura indarra kontrara. Armairua geldi izten bada, lurrak ez du indarrik egiten, maruskadura bezala. Orduan, maruskadura indarra beti izango da desplazamenduaren aurkakoa. Eta oso erabilgarria da lanaren kontuan, lana kontuan hartzerakoan. Ze ikusi gendun bezala beste bideoetan, lana desplazamendua bere indarra da. Beraz, desplazamendua eta indarra aurkakoak direnean, maruskadura indarra gertatzen den bezala, lana negatiboa da. Orduan, maruskadura indarrak eragindako lana beti negatibo izango da. Hori kontuan hartu. Zeran definitzen da maruskadura indarra? Maruskadura indarra, FR bezala ezagutzen dela, gazteleratik datorren rozamiento bezala definitu zen bere egunean, eta orduan erabiltzen dugu euskeraz ere FR bezala, fuerza de rozamiento. Baina maruskadura indarra, FR, izango litzateke maruskadura koefizientea bider gorputxak sentitzen duen normala. Vale. Ikusiko dugu lehenengo zer dan maruskadura koefizientea edo mu letra greko hau. Mu, maruskadura koefizientea, bi eratakoa izan daiteke. Naiz estatikoa, naiz dinamikoa. Izenak dinoen bezala, estatikoa erabiltzen da gorputza geldi dagoenean. Ez bada lortzen gorputza mugitza, maruskadura koefiziente estatikoa kontuan hartu behar dugu formulan sartzeko. Baina gorputza ja mugimenduan badago, orduan maruskadura koefiziente dinamikoa kontuan hartu behar da. Zein da honek biak betetzen duten Horregatik ditzen da higidura zuzen uniformea. Ondo. Horregatik bataz besteko abiduraren formula erabili daikegu momentu guztietako abidura adierazteko. Beraz, jadanik ez da izango VB bardin delta S zati delta T, baizik eta V, puntu guztietako V. Eta lerro zuzen batetan egitzen garenez, delta S, delta X bezala jarri daikegu. Isa ardatzeko zuzenean mugitzen dalako gorputza. Beraz, formula hau ekiko geunke, V bardin delta X zati delta T. Distantzia aldaketa, zati denbora aldaketa. Formula hau apur bat aldatuz eta delta T biderkatzen pasatzen badugu,
lortzen dugu delta isa bardin v bider delta t. Eta zer zan delta isa? Distantzia aldaketa. Hau da, amaieran daukagun distantzia, x, ken hasierako distantzia, x0, lerro zuzen batetan. Eta, hau da, bardin, abiadura puntu guztietan, konstante delako, bider delta t dala denbora aldaketa. Amaierako denbora, ken hasierako denbora. Eta parentesi artean jartzen dugu, v delta t osoari biderkatzen dagoelako. Naiz teri, naiz t0 hori. Beraz, formula apurtxu bat txukuntzen badugu, lortzen dugu, isa 0 beste aldera pasata, hemen ken bezala dagoanez, beste aldera gehi bezala pasatzen da. Beraz, isa bardin isa 0, gehi v bider t ken t0. Eta formula hau da higidoa zuzen uniformearen formularik garrantzitsuena. Hau da, ariketak ebasterakoan gehien erabiliko dugun formula. Eta ikusten duzuenez, nahiko luzea da eta apurtxu aldi osoa iruditu daiteke hasieran, baina azken finean beste bideon ikusi genduen bataz besteko abiaduraren formulatik dator, oso simplea dela. Bakarrik egin dugu, zatitzen dagoana biderkatzera pasatu, eta delta isa eta delta t banandu hasiera eta amaierako magnitudetan. Hasierako eta amaierako distantzia, hasierako eta amaierako denbora. Eta lortzen dugu formula polit hau.